Ni Mikel Aiartzabuena naiz deustuarra, medikuntza hirugarren maila ikasten dut, bai jolasteu futbolean, eta gaina, bueno, gazte mugimenduaren esparru diferentetan hartzen parte. Bueno, ni Filoko ikaslea naiz, Donostin, bueno, Ibaetako kampusean, eta, bueno, jau da nire bigarren urtean hemen, eta, bueno, bizi naiz Inferno auzoan, da, gola, bueno, unitik nahiko gertu. Ni Iker naiz, 21 urte ditut eta laugarren mailako zuzenbideko ikaslea naiz. Eta aste tartez, astelehenetik ostiralea klasea joateaz gain, ba, ostegunetik igandea nire herriko taberna baten ditut lan. Ni Eki naiz, han auzeko naiz, eta ara hemen ikasle naiz, behar txipasi zeban. Bajnategian naiz, eta beraz, ara, aste hemen pasatzen dut, hogeita lagu jude egunean. Beraz, ni Julen ere itzen naiz, eta Sarataja naiz. Eta beraz, liceora etorkizeko egunero egiten dut, autobusez etorkizeko naiz. Eta egiten dut, oren bat augei etorkizeko eta oren bat augei etorkizeko. Beraz, antzu hiru oren pasteitut egunero autobusan etorkizeko liceora. Goizeko 8:00 etortzen naiz fakultatera eta bueno, astean zehar orain optatiboekin eta ba ateratzen naiz nahiko erandu 6:00 edo normalean. Odia luze egiten zaigu guri autobusa, eta barrituko kosta guztia egiten dugu, eta ez dugu autopistatik hartzen direktuki, ziten dugu bide guztia eta jende hainitz hartzeitugu. Ekan horrek gitiku denbora galarazten hori batean, eta horrean luze da guretzat hiru horren, egunero galtzeitugu hiru horren, ahitbez lan egiteko edo nahi bak ginuke bez zerbaitekin galtzen dugu denbora bezala. Zuzenbide bezalako karrera batek, bai esikitzeizu kompromiso maila bat nahiko kontsiderablea, eta zera batzutan, ikasgai batzutan, asistentzia beharrezkoa da. Eta orduan, ba, tabernako ordutegi kontutan hartuta, ba, ostegunetik igandea, asteburutan, ez ostegun baten bukatzea balin mazu lan, goizeko ordu bitan, o berdan dugu edo dana dalakoa, ba, ez da erreixa horrengo egunen klasea joan behar izatea, edo astelen baten astea, ian ekartuta astea. Claro, eske azkenan la hostia, pues. Guztu daukazu denbora bat eta bueno, denbora bat, ba gaztaro bat, bizitza bat eta sanik ulertzen dut denbora dela bizitzan dituzun proiektuetan hoiek aurrera emateko daukagun marko bat. Eta, claro, medikuntzak egiten duena da, ba hori, apurat aipatzen genuena, bizitza proiektu hori gazte mailan mugatu egiten du, ez? Bai. Exigentea delako egunerokotasuna, baina gero bai ere inplikatzen duenaren gatik, dela, 6 urteko karrera bat, non gero onbirra egin behar den, eta non gero 4 edo 5 urteko residentzia bat, bai edo bai egin behar den, mediku bezala jardun nahi baldin baduzu lanean. Horrek inplikatzen du, 18 urtetatik sartzen zarenan karreran, ba, gero kontabilizatuta, beste 11 urte bintzat, badakizula zertan ibiliko zaren. Ba, klaro, ekartzen du, olako angustia denborarekiko, eta jendean mugatzea, eta gu mugatzea azkenan bakarrik ikasketetara eta horren inguruan zentratzea zure bizitzea osoa. Eta da izan zait, oi, lanetik, ba, oi, ba, berandu dukatu eta aurrengo egunen, ba, ez da, etzaude, ez mentalki eta ez fizikoki klasea guteko. Ikasketan eustez, ze horre gestionatu behar duzu. Eta daude irakasle asko, ba, derrigor zaitenak klasea jutea eta bere klaseek erodia apuntik hartu, irakurri eta meza bezala entzun. Eta ez du ez aportatzen nik etxen egin dezaket. Ordu nik askotan hartuten erabak izan da, bueno, klase honek ez dira zara aportatuko, bakit zer di joan esatea, apuntek etxen dauzkat, nire gauz irakurtzen joan. Eta ba, irakasle askok hortaz kontuatu, eta bueno, zu etzait horri nire klaseta, nik esan nizuen asistentzia kontrolatuko nula, eta 10 puntutik, 4 puntu baldin balitu zeak, praktikak, nik praktiko horiek ez zituen hartzen, orduan. Azterketa egun iristeanen, denak ingo ez atitorikoa, baina zu ingo ez atitorikoa, gehi praktikoa.
ez absurdo da, oza, ni na universidadea, nik ordaintzet, nik ikusiko, ni naiz inorren klaseko dinamika oztopatzen. Ez da irakaslena behar, ez azalduta. Orduan, utzi beharko litzateke askatasun bat. Logairu guztiak gareziak dira, baina, bueno, hemen badakigu Donosti ba, kulturaren kapitala eta gauza guzti horiek are gareztiagoak izaten direla lokairuak eta ez daudela asko, ze gainera azkeneko aldian pues, gehienak ari dituzte turistentzat habilitatzen. Etxe alokairun preziok daude preziok esageratu dira eta dakaten soldatekin ba, momentu enten utzi behar dut soldatan eren bat ja alokairu horreintzen. Nik datu bat emango dut. Nire arrebak ere medikuntza ikaste du eta etxetik emantzipatuko da behin residentzia, oza, mirra azterketak inozten lehenon urtean. Vamos, nik planteatu ere ez dut egiten oren txe bertan etxetik joatea epe labur baten. Aztean zer, ara gero beti komunitatean edo bizikira, beti lagunekin gira eta ez jasipula bakarrik. Gero alde batez ere, nik maite dut behar nategia, hola beti lagunekin bai gira, eta baina egia aski akigarria dela ere, gutiago egiten dugu egian, etxean baino, eta ara, kontenuz ere aste buruetan esera sartzea piskatu fratzeko. Ba, azkenean ez, etxe bizitza mundu guztia da dugun behar bat da, eta pues, ni bezala, bueno, ez da ikasle asko ere batez ere gertatzen zaigu mugitu behar garenean etxetik bestitokietara ikastera, askotan ba, zure lehenengo autua izaten da, edo pues, alokatzea, edo pues, residentzia batera sartzea, ze azkenean hori da pixkat pues, normalizatuena dagoena eta momentuan errezena. Baina, bueno, gero nire kasuan, ba, ja da nire hirugarren urtea Donostin, eta gehien bat ere menezagututako tatuei esker eta elkartu garen ez peina ba, okupatzeko gogoekin, ze uste dugu dela autuzilegi bat etxe bizitzaren beharra asetzeko, ba, hori, ba, gaude Donostin okupatzen, ba, printzipioz karrera bukatu arte hau delako ba, gure bizitokia. No, gero okupatzeak ere eskaintzen dizu kriston aukera, ba, bueno, gu adibidez okupatu aurretik ez genuen ba, Donostin adibidez okupazioaren inguruan dagoen sarea eta mugimendua ezagutzeko, ba, askotan zoritzarrez zure edo gure taldearen gehiengoen helen kontaktua izan da ba, gure okupazioari esker eta ba, kriston jendea ezagutzen duzu eta baita ere ba, beste proiektu batzuk eta ba, konturatzen zara ere ez nola ez zauden hain, osea, bakarrik eta are gehiago orain izaten ari duen gorakadarekin. Nik bai, lehen motivazioa ege euskararen anuen, hori erte ikastolan eta kolega beti euskaraz izanki nuen batean eburua ikusten horrek frantsesez hasten ikasketan eta adibidez garazira egia sinpleago izan entzela garazira joita, garazin bertan ba, gu lizeoa eta egun zuz etxan sartuko nintzen, baina dena frantsesez, kurso guzea frantsesez eta ez nintzen presten ditzen alere dena hola, ba, izkuntza zaldatza eguneko egunetik, eguneko beste egunetan. Abai, nahiago utzekin okutu bat tegri eta dena euskaraz egin eta ez nahi egin horren erdi bat dugei minuta eta dena frantxez eta dena aldatzen du bezala dena frantxezera pasa eta giroan eta ez dukenea.